Ba, bueno, atopiko bat esaten da, beti azkena izaten dela, eta, bueno, egia esan nik ere ala sentitzen dut. Ze, lan bat egin txau denean, ba, horretan jartzen duzu energia guztia eta ilusio guztia, eta orduan, ba, bueno, ba, bain esango dut, jaione, dela nire personaje kutunena, la momentu honetan. La, gaina karin ondia dio, ze duela 21 urte ere honekin enbilen, ozake,